jagerra egiten dauen jokalari bat zara, baina bestela nor da Jessica oso? Jessica, ez dakit, berrogei urteko neska bat, kirola gustatzen jako, gauza raroa gustatzen jakoz, bideo-jokoak, lagunekin egotia, txakurrekin mendira jutia, familiakin egotia bai asko, eta ezer gutxi gehiago. Eta gustatzen sakon gauza arraruen horren jartian sartu geinke jagerra? Bai, jendiantzat oso arrarua da oraindik, eta bai, sartu leike hau. Txiripaz heldu zinen kirol honetara, Jessica? Bai, Euskal Enkonterra ospatzen da Barakaldon, beken, urtero, da urten baten ikusi neban horrela de pasada, eta hoize gauza kuriosua. Eta hurren gurtian, denbora gixan eguan gor, eta zeneban, probatzea noia. Eta proba neban, eta mordo bat guztau jatan, jo nintzen beste lagun baten bila, etorri hau nerekin probatzea. Eta bera Gasteizkoa, ni orduantxe Ibarren bizin nintzen, eta esan ginen. Goazen beste taldetxoa sortzea, ze oin bakarrik Bilbon dao, eta nire agendatik tiraka, familiak eta lagunak, eta venga, taldea. Arima galduak? Hori da. Zer da jugerra? Jagerra da kirol mixtoa, talde kirol mixtoa da, eta nahazten ditu pixka horrela esan geike rugbyxa eta esgrima. Osea, eta bost aurkari beste bosten aurka, eta da talde bakoitzeko bat, korrikalaria da, eta horrek hartu bila dau jag, deitzen dugun pelota bat, eta egoten da kanpo erdixean. Eta orduan korrikalariak egin behar debe hori hartu eta aurkariaren basean sartu. Egoten da borobilantzeko bat, plataformatxo bat, sartzeko hor jaga. Eta gero beste laurak eukitzen debe stick batzuk armak antzez ematen da benak, eta enbia debe aurkariari toke batekin blokeatu denbora batxo batez, eta bere korrikalariari bidea zabaldu. Erabiltzen dituzuen gailuak, ez dakit, instrumentuak edo deitzen dian, ez dakit, atzera garai batzuetara eramaten gaituzte, ez da? Eskuduak bezalakoak, eta konbaki luze batzuk. Bai, nire lehengoetan esaten, izala gladiadore eta rugby artekoa, baina azkenian zela dan gauza bigun bat eta golpiak bigunak izan behar diazen, aizgrima antzak eixo daka. Osea, indarra ez da erabili bihar kirol honetan. Lehen komentatu dotzut, galdetu dotzut, zer da ezinbestekoa jagerra egiteko eta zuk esan dozazu estrategia kontua dela, ez? Hori da, estrategia kontua. Bai, azkarraza eta reflejua dauzko oso ondo eta hori abantaila bada. Baina horren falta be, taldeakin itxeo zu estrategia bat eta zuri falta jakuna igual beste bate jartzen dago eta denen artean lortzen da azkenian aurrera egitea. Nolakoa da arima galduak taldia? Esan gura dut, ze ezaugarri dakotzue? Gure ezaugarri nagusixena oso majua garela. Hortik hasi dira? Gero adin askoko jendia daukogu. Daukogu batzuk 13 urtekoak, gero ni 40ekin, beste bate hortixi ardabil, eta asko 20, 20 piku, neskak, mutilak, denetik dauz. Eta gero bai denetariko jendia, osea, euskaldunak eta euskaldunak ez dira zena bai. Lortzen dut ezala kirol oso ohikoa, baina bagoia zapurtxo bat, jagerra ezagutzen? Bai, gero eta geixa hau zabaltzen ari da leku guztietan. Valladoliden oin asko zabaldu da, nuklea oso handixa egin da. Eta Euskadin pizkanaka gero eta gehiago doia. Bilbon oin lau talde daoz, lehen bakarren zegoazen, da oin lau daude, eta Gipuzkoan oin bigarrena hasi da, hirugarrena hasteko esperantzaekin, eta Gasteizkoa egonda itzali eta konfinamendu eta gero, baina baliteke berriz mugitzen gaztia. Sortzailea, ulertzen dut, arima galduak taldekoa, kapitaina. Bai. Nolakoa zara jokalari moduan, Jessica? Nola aurkeztuko zeuke? Gogo asko jartzen da bana, beti gustatzen zaidana ikastia, niretzat txapelketak izaten dira ikasteko eta ondo pasatzeko. Jokalari moduan ez naiz hoberena izango, beti da zerbait ikasteko, baina badakit igual hobeto dezakedala beti zerbait.
da gustatzen jata beti, osea, aldu dana beti jartzia, osea, nire gorputzaia ezin da banean geisha, orduan da eskatzen dudanean, bai. Arima galduak sortu zen Eibarren, bueno, gaur egun zu zeu Elgetan bizi zara, baina entrenatzen duzue Bergaran. Bai. Ze, klaro, ontarako entrenatzeko ze nolako jokua, zelaia behar da. Zelai ez oso onditxa, 20 metrotako zelai bat. Ahal baldin bada zelaia, ze azkenean salto egiten dugu, lurretik botatzen gara, eta hori kantxa baten ezin da ondo egin. Orduan, zelaia da, behar dugun gauza printzipala zelaia. Gero ja hortik aparte gauza gehiago, baina gehien bat zelai bat. Zelai lauki bat, zulo barik, txakurkaka barik, futbolan antzekua, baina pizkat txikixeua. Futbol zelai baten, jagerreko lau zelai sartzen dira. Aurreko txoritxo horrek esan dozt, frikia zariela. Gehiena balitzeke igual baietz, baina gero be bai badago jendia frikia ez dana, baina kirolzalea bai. Gero gertatu da asko, friki munduan kirola ez da asko emoten, baina jagerra eman die baliabide bat kirolaren sartzeko. Eta azkenean gustu antzerakoa duzkoz, eta gustora egoten ga, badakigu inork ez digula gaizki begiratu bihar hor barruan, eta... Inpresioa daukatzue friki sarienok zentzu honian kanpotik beste modu batera begiratzen zaituztetela? Baina hori beti. Osea, saiatzen ari gara kirol bezala ikustia eta ez hain friki izatia, baina azkenean badakigu garenok garela eta horrela ikusi behar duzkuela beti. Eta bideojokoetan eta ibiltzia gustoko duzu? Bai, baina denbora gutxiak atoin. Oin daukadan denbora apurra jagerrean erabiltzen dut, bai taldean tolatzen, jagerra modalitate bat egiten be bai, saiatzen ari gara, Murtzian lortu dute ja modalitate bat izatia, eta gabiz saiatzen du bai Euskal Herrixan modalitatea hitz. Gabiz hitz egiten foruakin, udaletxeekin, eta dana mugitzen. Federazio propio bat edukitzeko edo adar bat sikiera izateko? Bai, behintzat jute zaren garenean zerbait zelai bat eskatzea, txapelketa bat daukagulako, ez begiratzeko hain arraru, edo ointxe bertan jartzen den diru guztia gure poltsikotik doia, ez daukogu laguntzaik. Igual badago enpresatxo bat esaten da bani lagunduko zuet, baina gero subentzioak eta lakuok guk ez duzku. Horretako behar duzun lehenengo gauzia, federazioa. Eta federazioa izateko modalitatea izan behar da. Orduan hori lortu arte, hor gabiz lanian. Etorkizun, ez dakit, epe motzian edo, nola gurako zeuke ikusi jagerra edo arima galduak, zekin amesten duzue klubian? Kirola izatia. Eta kirola gehiago zabaltzia eta jendiak ezagutzia, eta eskoletara jute zarenean aurkestera, eurek ja jakitia, eurek ja etortzia esatea, gustoko litzaiguke hilabete honetan jagerra pizkat ikustia. Eibarren zerbait bai sartu garela, Itxioko institutuan sartu ginen, Zora Luzeko institutuan be sartu ginen, eta aurten unibertsitatetik be deitzu zozkuen, hori pizkat erakusteko modulua itzen zeuezenei, da, ez dakit, umiek ja txikitatik esatia, nik futbola ez, ni nahi dut igual jagerran jokatu.